komponente bide komponente honek. Bata lana, de beste da ilusioa. Horrek komponente bidetakoz. Kontu apurtzua hori. Ba, nola si noiz hasi gara honegaz? Honegaz hasi gara oin urtebi. Oin urtebi hasi gara formazio bat egiten. Momentu honetan dekoguz hiru talde. Oin urtebi hasitako talde bat, oin urtebete hasi da beste talde bat, eta oingo astean hasten da hirugarren taldea. 17-18ko kursua hirugarren debatzen emongo dauzen irakaslea. Zelan hasi dugu hau? Lehenengo eta behin egin genduena da lehenengo mailako ekipoa batu eta iPad bana emon bakotxari. Hori da lehenengo pausua. A ber, hemen funtzionarioa gara eta hemen ezin da goiti bera, ezin da zu, hau egin behar ez. Hemen bakotxari onelako bat emon. Emon eta esan, bueno, hau erabiliko dugu, ikasiko dugu erabiltzen eta ikasita gero, alduzu erabili dizuk, zure gauzetarako, zure etzeko normalean egiten duzen gauzetarako eta bai, ikastetxean, laretarako, dorren bakotxak honetariko bat dauka. Eta hasi ginen formazio emoten, aztien behin, astero, formazio, 12 irakasle, zan lehenagoko mailako irakasle guztiak, oin urtebi, eta hasi ginen formazio da egiten, eta apurke hasi ginen, eta danak hasi ziren horre gusanilloagaz, eta, bueno, ba oso ondo joan da. Behin, hasiera baten, formazio oinarri emon da gero, ba beste formazio mota bat emon behar zan. Eta horretarako ekarri duguz, Apple-eko formadoreak. Apple-eko benetako eskuntzako formadoreak. Bat etorri zanen Valladolidetik, uste dut, eta beste aztegit Madridetik etorri bazan. Eta hemen batu duguz, da egin duguz ikastaroak. Dana koordinatuta, zuzendaritzak, da gu geu izen gara lehenengo formatzaileak. Zuzendaritzako kideak izen gara eurritik joan garenak eta eurritik emon duguna formazioa. Anekdota bat, zapatu baten, egon ginen hemen, zapatu goiz da arratsalde, egon ginen 25 irakasle formazioa egiten. Derrigorrez inor ez da derrigortutan hemen, baina bueno, proiektu barruan, proiektua barneratzen bada, ba orduen, identifikatuta geratzen zara. Begiratu nora arte heldu ginen, ez? Zapatu baten goiz arratsalde, 25 pertsonamen. Eta bueno, urte bitzen zehar formazio hau jarraitzen dugu, igual emetik aurrera formazio luzea daukagu, ze hau ez da, honek ezteko, hau ez da maitzen. 10 km west and then 19 km north. How far is the ship from the port? No, the diagram. So you are here? Okay. What's number? 22.4. Ekipoa, zuzendari ekipoa, metodologia aldaketa dalata. Bigarrena, irakasleria, ekipoa, irakasleen ekipoa. Irakasle ekipo barik, hau ezin da aurrera eroan. Irakasle ekipoa espadu nahi, ezin da aurrera eroan. Hori bakarrik ez, hasi ginenien, da oinarrian mongen duenien, eurik izan ziren, ezazkuena guri, bueno, orain zer, ikasi dugu hau eta orain zer. Orain, emon beharko dugu urrengo pausua. Urrengo pausua zein da? Urrengo pausua da, familiek gaine joan, eta familia irizkatu, implikazioa, proiektu errazteko. Orduan, hirugarren pilarra, hirugarren zutabea, familiak. Laugarrena, konektibitatea. Hau guztia, ez badago konektibitatea, konektibitatea, hau guztu balio. Horretarako, eukidugu laguntza, Mikel Agerri Gabiria, hemen izan dugu, eta berak lagundu deusku kudeatzen zelan egin infrastruktura hau. Eta bestea, anparekin beti ongara, ados, eta beti ongara kontaktuan, eta beti izan dugu zer eman honak. Eta azkena, anparegaz lotuta, OMR beti animatzen horra jarraitzeko. Go west and then north is not going to be like this. This is enough. If you are here and you go up, you go like that. And if you are here and you go south, you go like that. And if you are here and you go south, you go like that.
You're losing that. You sound like this one.